Kaixo eta ongi etorriak Marruma Kulturalen podcast berri batetara. Kaixo eneritz. Lehen esan duan bezala 10 minutura matzagu hitz egiten eta berriro hasi gera grabatzen. Beraz, arraro izaten da norbait gonbidatu, kaixo, zer moduz, ongi etorri, no seke, eta gero berriro kaixo esan behar hori izatea. Beraz, ongi etorri gure bozgora jutxiki ontara, zer moduz? Mila esker, ongi, ez du importa, esan dezakegu kaixo 10 aldiz, eta beharrezkoa da 11. ere bai. Nik uste oraingoan funtzionatuko duela, pozik zuekin hitz egitea gatik, ez dakit? Ez dakit zenbat aldi saiatu gehan saio hau egiten, eta gaur zan 3. aldia grabatu behar genuena podcast hau egiteko. Esaten genuen, ni oso, eneritzen miresle naiz, kasernarat hortatik izan zen, Mogamboko lehenengo kontzertu hortatik. Ni ikusi zintuztean lehenengo kontzertuan, eta orduan dik miresten ditut zure letrak, eta oso komplikatuak egiten zaizkidalako, ez naizelako zure literaturara iristen eta notatzen dudalako. Eta zu zinen gonbidatu behar nuen lehenetako bat, gauzak horrela ezin izan dugu, behin baina gehiagotan suspenditu behar izan dugulako grabaketa hau, baina nahizu azkenean iritsi da. Eta haizu, ongi etorri, gainean benetan miresten duan disko bat aurkeztea zatuzelako. Mila esker, posten hau hori entzutea gainera, Marruman zuekin harreman zuzena izan nuen azken aldian izan zen kontzertu ematen tabernan bertan, eta saio egiten, eta oso gauza polita iruditu zutzean, aurrenago berreskuratzerik dagoen formatu hori ere, baina pozik hemen emadan ez hitz egiteagatik. Bai, gainean kriston gogoa daukagu itzultzeko, baina egia da pixkat kojoa biltzala zeren Marruma Kulturalak indar bat zuen, zan akustiko elkarrizketatu hoiengatik eta hitzaldiengatik, eta piak suspenditu behar izan ditugu, orduandik hemendik egiten ditut podcast hauek, beti pluralean hitz egiten dugu, eta baina berez ni bakarri nago hemen, eta notatzen da kalitatean ere bai, bideokonferentziz, badago latentzia bat, galdera eta erantzunen artean, gero hori dena editatzen dugu, dinamismo gehiago emateko, eta berriro egin dut. Editatzen dugu. Baina, ez dakit gustatzen ez zait asko, ze oso identifikatuta sentitzen naiz plural horrekin, nik ere bakarlari bezala munduari hitz egiten dio danean, mundua dela munduaren 100 oso txiki bat, baina ulertzen dugu elkar, ere beti pluralean hitz egiten dut, eta nik uste dut badela gure buruari aurre egiteko modu bat. Gero, ez zaidalako gustatzen, badaukat mania batez ere gazteleraz hitz egiten dudanean, jo asko esaten dudala, eta ez zait gustatzen hori euskaraz egitea, eta orduan gu esaten dut, naiz eta ez dagoen hemen inor gehiago. Baina, diskaz hitz egitera zator, entzuleak aurreko saioa entzunez badute, jakin alako saio berri batzuk hasi ditugula, diska aurkezpenak edo izango liratekenak, non artista bat gonbidatzen dugu bere diskaz hitz egitea, eta bakarrik esklusiboki diskaz. Ez dugu halako astapenetara itzultzen edo ez gera hasiera horietara itzultzen, bakarrik diskaz, letraz, portadas eta azkeneko proiektuaz, baina luze eta lasai hitz egingo dugu diskaren inguruan, eta zer baino hobe diska hau asko daukana hitz egiteko, eta horregatik gonbidatu dugu Eneritz Furiak bere azkeneko diska emadan aurkeztera. Jakizue saio hauek estereoan grabatuta daudela, eta gomendatzen dizuegula bereziki kaskoekin entzutera. Eta, izu, ongi etorri, eta astera guaz. Ados. Marruma Kulturala. Izu, Eneritz, ongi etorri lehenengo gauza, diska eskuartean daukat, eta lehenengo gauza deigarri egiten zaidana, diska beltza dala. Zure ahotsa, zure tonoa eta beti oso argitsu somatu dut, batez ere azkeneko diska zaldi zuria oso argitsua zen, bazedukan kareta txuri bat, eta janzkera ere bai argitsua zen, aldiz portada hontan
loreak edo landareak ikusten diren arren oso diska beltza da. Gero letrak irakurrita somatzen da zergaitik, baina esaiguzu, zeren portadiska hau zu ere bai zuk egin duzu dena, beraz zergaitik beltza. Bueno, etzabiltz oso galduta, egia da gainera, bakarkako lehenengo diskoa ere gardena izan zela, zeren niretzat hori, iaia etzen lehenengo diska ere, zen zerotik astea, eta gero tartean hori single hori egon zen, Zaldi Xuria eta Maskararena xuriz margotu du nuena, hori zen zeroaren ondoren nolabait misea jartzea bezala, kuadroa pintatu baino lehen, eta nik ez nekien urrengo diskoak ze tonalitate hartuko zuen, nekien dagoeneko sartuko zela kolorea, eta batean kolorea badauka azal honek, baina oinarria ez kolore bat da, ez, beltza da. Eta bai, neurri handi batean, erabili dut asko, esango nuke erabili dudala asko iluna hitza disko hau deskribatzeko, eta gero denborarekin ohartu naiz, agian ez dela nahi eta nahi ezain iluna, baina ez dakite, naiz eta gaur egun argi ilun horiek bereizteko gai naizen, eta bi aldeak ikusten dizkiodan, badirudi hortaz hain kontziente ez nintzenean ere gai izan nintzela, esateko bai, beltza da, baina koloreak ere izango ditu, eta gainera zerbait, auskortasun puntu batekin, eta loreek ez saltzen duten nolabait beltz edo huts hori, eta lore bakoitza gaina kolore bakoit ezberdin batekoa da, ez? Baina, azken batean, bai, iluntasun horri lotua zela, autu hori azkenean. Zu, do yourself, laneko modua erabiltzen duzu, hau da, dena, edo ia dena zuk egiten duzu, ez diskauntan, baizik eta aurreko ia guztietan esango nuke. Ustez, kasernaraten ere bai, portada eta zuk egiten zenuela, katu horiek eta bar. Beraz, zergaitik do yourself lan modu hau, eta zer da gehien gustatzen zaizuna, eta zer gutxien. Arriskatuko naiz, ni esango nuke sareak, baina, bueno. Esango nuke, azkenean, hasi naizela mundu horretan, ez? Ni kasualidadez, punkaren munduan sartu nintzenean, hasi nintzen mundu hori ezagutzen, ez do it yourselfaren, hau da, egin zazu zuk zeuk, baina ez du esan nahi, ez da zentzu individualista batean, ez? Baizik, ez dituzu behar tresna ikaragarri garestiak, edo ezakinik zenbat ingeniariaren laguntza, lan bat egiteko, ez? Emaitza bat eukitzeko, naiz eta agian emaitza hori, baldintzatuta egongo den noski dituzun baliabideen gandik, eta laguntzaren gandik, eta bar. Eta egia da gerora, zorionez, bizitzak eman didala aukera, ezakit estudio handi batean grabatzeko, edo lan egiteko jendearekin gauzako ondo egiten dakiena, edo ezakit tresna erabiltzeko, baina beti itzuli naiz nolabait atzera, eta gaur egun ia argi daukat nire lekua hori dela gehiago, ez? Nik neuk aldudan neurrian behintzat egitea, eta gero noski, ez du esan nahi, ondokoari ez diozunik laguntza eskatuko, edo zuzunik kontratatuko norbait aukera dagoenean lan konkretu bat egiteko, ez? Baina ez dakit, disko bat egiteko lehen pausua izan beharrean aurrekontu bat egitea izango dituzun gastuekiko, izatea besterik gabe entsegu bat bezala kasik, ez? Astea daukazunarekin grabatzen, eta prozesua beste modu batean antolatzea. Eta, hori da diskoarekiko, baina izan daiteke ere, musika dituen alderdi ezberdinekiko. Eta egia da, orain dela urte batzuk, erantzungo nizukeela, gutxien gustatzen zaidan zatia grabatzea dela. Egitan? Bai, asko sufriarazi den gauza bat delako, eta uste dut, kanpotik, egongo da jendea oso abila dena jotzen, edo kantatzen, edo dena delakoa, edo gauzak modu mekanikoago batean egiten, zuzeneko bat nahiko gauza momentukoa da, eta benetakoa, eta ez dituzu agian xetasunak hainbeste zaindu behar, edo dena delako, egia da grabazio batean, bai, ez, zuke imaruzu alik eta grabazio honena, eta gero material hori hobetu alden neurrian, baina mamia eskaxa baldin bada, gero esan dezakezu nahi duzuna nahasketan edo masterizazioan emaitza ez dela inona izango, ez? Eta ni beti asko presionatu nago horrek, eta oso gaizki pasa izan dut, baina
zorionez disko honekin ez da hori izan kasua, ez? Gozatzera heldu naiz, agian bizitzan lehenengo aldiz grabatzen, agian zaldi xuria eta maskarearekin ere ez nuen hain gaizki pasa, baina, bueno, azkenan ikasketa prozesu baten emaitza da sufritzeari uste horretan ere. Eta ez dakit sare sozialak diren gaur egun gutxien maite ditudanak, sare sozialak baino nik uste promozioa dela, ez? Hau da, elkarrizketa bat egitea ongi. Bikain oso pozik nago hemen, diskoak zizketan, eta bueno, gainera ezagutzen zaituztet, eta badakit gutxi gora bera fidatzeko jendea zaretela, baina ez dakit saldu behar hori, ez? Behar izan bat bihurtzea, edo esatea, ez dakitzen sarrera saldu behar dira, edo nola doaz disko salmentak, alde hori da niretzat, bueno, itxusiena, ez? Eta politena beti, bueno, niretzat beti izan da sortzea, eta uste dut hori ez dela aldatuko, ez? Agian zuzeneko abera baino gehiago, gozatzen dut sortzen. Orduan, bueno, uste dut erantzun ditu dela. Bai. Gainean, erabat ados nago, eta gainean notatzen da, abeslari bat, abeslari da abestea, edo musika egitea maite duelako, eta ze pasatzen da, gero saltzaile bihurtu behar duzunean, edo sare sozialen kudeatzaile, edo horrelako azkenean ez zaude zure ambitoan, edo ez zaude zuri gustatzen zaizun horretan, baizik eta zuri gustatzen zaizun hori egiteko egin behar den, edo, bueno, ontzat eman dugun hori egin behar dela, musikariak gauza ezberdinak egin behar dituzte, eta ala ere, esan duzu, ontan akaso grabatzea gehiago gustatu zaizula, eta notatzen da, somatzen da, hemen salto bat eman duzulako, musikaren konstrukzioan edo dauzkan kapa guztietan oso ezberdin notatzen da, eta notatzen da esperimentazio puntu bat ere bai egongo zela, naiz eta ni ez negoen hor. Bai, hala da, egia zen, atzean ordu asko dituen disko bat da, ez, eta zentzu horretan, hau da, diskoaren produkzioa egitearekiko eta nahastearekiko eta masterizatzearekiko ninen torren gehiago rockaren mundutik eta rockaren munduan galimatara aberatsa, ohikoena da lokalean prestatzea goitik bera diskoa, grabatzera jun pare bat egunetan edo asko jota aste betean, eta gero nahazten da, masterizatzen da, eta kitxo, ez, eta hemen ez dakit hori askoz kaotikoagoa izan da, ez, zentzurik onenean, hau da, gitarra eta hotxa baizeto zela lehenagotik zinkatuta, gainera kantu batzuk dagoeneko zuzenean jotzen nituen, baina grabatu nituen behin baino gehiagotan nahi nituen xehetasunak lortu arte ere hor, batez ere dinamikan, ez? Zer jo zenago, zer suabeago eta horrelako kontuak. Gero egin nuen elektronikari dagokion zatia, produkzioa. Hori izan zela nahiko laburra, baina izan zen nahiko zintzoa artistikoki hitz egin da, zeren ezakin nola esan, ez nion nire buruari muga gehiagirik jarri, gehiago, bueno, ezakintasuna, eta guzti hori, eta agian zartzen ari nintzela niretzat sortzearen zentzuan ez ezaguna zen mundu batean, baina, bueno, hori izan zen nahiko ateratzen da. Baina gero nahazten denbora asko pasatu dugu xehetasunak pintzen, zeren egia da klaketari gabe grabatu nuela nahi, eta gero, bueno, pixka bat karratu ditugu gauzak ez zedin izan hain eroa. Eta, bueno, hori batez ere nahazketarekin eta nik ez nuen inoiz hainbeste denbora igaro. Horregon dela mono irazi lanean ordu gehien sartzen, baina, bueno, nik ere lehen nahazketan nik egin nuen, eta gero bera nahazten joan den arabera ere nik eman dizkiot nolabait, bueno, norabideak edo, ez, azkenan berak egin du lanik gogorrena, baina bueno, hor beste belarri batzuk ere egon dira. Bueno, igual horrek balio erantzi ematen dio, ez? Azkenean, zu esan dezun bezala, do yourself laneko mekanika hau erabili daiteke, baina laguntza behar denean eta bar, baizu, kanpoko belarri edo esku batzuk eukitzea ere bai ondo dago. Bueno, diskarekin sartuko gara. Diskaren izenburua emadan da, izenburua aditza, zeren diskaren izena izateaz gain lehenengo abestiaren izena ere bada, eta lehenengo abestiaren lehenengo hitza da, edo lehenengo aditza da. Eta ez dakit feminismoaren indartze garai hauekin zerikusirik duen, zeren berez ez du zergaitik gauza positibo bat izan behar, emaidazu izan daiteke, emakume bati esaten jozun emaidazu, baina badauka
ikak edo itanoak badauka genero kontu hori, eta ez dakit nahita den. Egia da kantua idatzi nuenean, ez zegoela agian hainbeste ideia hori, baina gero nik neuk normalen berri interpretatzen ditut nire hitzak, ze askotan ateratzen dira ez dakit, hau uste dut Florence Welchi irakurri niola behin, Florence and the Machineko abeslariak, ez dut bere musika bai, baina bere hausnarketak eta ez ditut sobera jarraitu, baina ez zen kasualidadea izango nigana heldu zela bere esaldi bat, eta zela esaten zuela, konturatzen zela bere kantuak batzuetan zirela, nola esaten da. Iragartzen zutela pixka bat etorkizuna, hori oso gauza mistikoa da, baina esan nahi dudana honekin da, batzuetan idazten duzula zerbait barrenetik agian, jaramon gehiegi egin gabe, kontatzen ari zarenari ez da erabate egia, baina, izatearren agian bigarren zentzu bat bilatu gabe eta gero denbora bat igarotzen da eta berri interpretatu dezakezu kantu bat edo liburu bat edo dena delakoa beste begirada batekin, ez? Eta Emadanekin nik uste hori gertatu zitzaidala idatzi nuela eta bai banekien kantu kritiko bat zela eta bar, baina gerora berri interpretatu nuen nolabait pixka bat sakonago eta konturatu nintzen zentzuari, hau da, zentzuaren kontzeptuari emakume izatea eman niola, ez? Eta niretzat horrek hain zuzen zentzu asko dauka, zeren iruditzen zait zentzua edo logika lotu izan diogula asko oso maskulinoa den zerbaiti, ez? Beti sentimenduak eta ezakitzer emakumeak eta gizonak gauza logikoak eta zentzuzkoak eta guzti hori, ez? Eta azu egin zaigula zentzuaren alderik agian garrantzitsuena, ez? Eta asko asko urruntzen dena oztasunetik da, zentzua humano garen zentzuan. Erabiliko dut zentzu eta mila bider, sentitzen dut. Orduan, ez da nahi ez, hau da, badu zentzu feminista bat hor, baina, ez da, nik egia esan, batzutan alde egiten dut hitzoietatik, beti saiatu naizelako aldentzen kantuetan behintzat, gero ez du esan nahi bizitzan ziozunik zure buruari esaten, bai, ni feminista naiz, bai, ados. Baina, beti panfletotik pixka bat urruntzen saiatzen naiz, beste hausnarketa batzuetara heldu ahal izateko, ez markatzeko nahi ez kantu bat, hau kantu feminista da, zuretzat agian bai eta ondokoarentzat ez? Gustatzen zait bakoitzak interpretatu ahal izatea. Baina, egia da, atzean dagoela hori eta generoaren autua ez dela ausazkoa, ez dela ezakit nola esan kasualitatea edo. Gaina, asko gustatu zaite eman dezune esplikazioa, zeren diska honekin asko gertatu zaidana da lehenengo entzunaldian sortu zaizkidan aurriritziak guztiak guztien kontra zoazela edo berez daukaten esanaia da aurriritzi hoien kontrakoa erabat. Zer pasazitzaidan Emadan hitzarekin? Ere bai, pixkat subkonstienteki edo influenziatuta nago gaur egungo feminismoaren indartzarekin, eta orduan nahita edo nahi gabe gauza positibo bat jaso nahi nuen, izen horrekin, Emadanekin. Ze pasatzen da, bestian Emadan aditzaren ondoren datorren guztia, iluna dela. Beltza edo gauza itxusiak dira, ez? Abestiak esaten du, Emadan pilula batean, atzerrian ire baitan sortu dun, eta medizinak senda aldezake ezetza. Gaixo dun plurala, nien naun bakarra, fabrikazio sistematikat, zentzu, zerdun. Dena, iluna da. Baina, era berean, ala ere niretzat, eta hori hasierako laukantak niretzat bat dira gutxi gora bera, jarraian konposatu nituen, baina ala ere badu, hau da, feminismoaren ikuspegitik interpretatuta, hor bertan badago pixkat aizpatasunaren kontzeptua, baina ez aizpatasun flower power bat, baizik aizan harrapatu, hau, ikaz esango dut, ez? Harrapatu hau sistemak, eta ieu ez aizo hartzen ze gaixoagoen, ez? Zentzua, ez? Ez egiten dio danean zentzuari, esaten diot, ez du alkoholik pinatzeke izan mundiala, baina ez dakitu hartzen zaren zurrupatu zaituela guzti horrek, eta hori ez da nahi ez zentzuaren errua, ez? Hau da, eta zentzua izan zaitezkezu, eta izan naitekeni,
eta ez gara hartzen, eta guk egon nahi dugu, egin nahi dugu beste mundu bat, eta bizi beste mundu batean, baina azkenan inertziak eramaten gaitu, inertziak eta horrek daukan, ez dakit, da gainezka egin duen ibai bat bezala, ez? Eta eramaten zaitu, eta zu kontra egin nahi duzu, baina zu daukazun indarra, eta ez dituzu beti baliabideak horri aurre egiteko, ez? Orduan, iluna da, baina era berean da modu bat, iratzargailua jartzea bezala norbaiti, ez? Aizu, esnatu zaitez eta konturatu zertan zabiltzan, ez? Gaixodun plurala nienan bakarra fabrikazio sistematikat zentzu zer duhun. Aizu, abesti batzutan zuk erabiltzen duzu, beste batzuetan edo itanoa, nola aukeratzen duzu izkera bat, edo zeren baitan, edo... Uste dut, askotan, unearen araberako gauza bat dela, ez? Nola ateratzen den. Beste batzutan, bai dela pixka bat, agian norbait gogoan dudala, idatzi dudalako, eta orduan bai markatu nahi dudala agian gizon, emakume kontu hori, ez dena agian, inoizko gauzarik, agian gaur egun zentzu gutxi leukake, baina, gero ere daukagu hizkuntzaren kontu hau, ez? Zaindu nahi dugun, hau da, gorde nahi dugunik, naiz eta generoaren arrakala hori markatzen duen, edo ez? Baina, niri gustatzen zaizkit kontra esanak, orduan, sartzen naiz, loi hoietan, nola baita esatearen. Eta beste batzuetan ere da pixko bat zirikatzeko, ez? Zeren badirudi ez dakite, ez nuke esango zehatz mehat diskonetan adibidez amodiozko kantarik badagoenik, ez? Baina batean egon baldin baditeke horrelako zantzuren bat, badirudi, niri grazia asko egiten dit, hau nik uste azken urteetan ez dela gertatzen, ez? Baina 2000 hamarkadan telebistan ikusten genituenean, zaizetortzen adibidez zehatz bat, baina nik uste hau ikusi dudala, eta da, hartzea kantu bat, esate baterako, gizonezko batek konposatua, amodiozkoa, eta emakume bat aipatzen da, eta batean versionatzen du emakume batek, eta aldatzen du generoa, zeren, ostia, bestela, badirudi lesbiana zarela, mal. Orduan da pixka bat irikatzeko ere zentzu horretan, hau da, emakumea banaiz eta amodioa zari banaiz, edo sexua zari banaiz, edo nahiza ez gizon bati buruz hitz egin behar dut, agian buelta bat eman behar diogu horri ere, ez? Eta, holako autua daude, batzutan kontra esanera jotzen dut, agian ez da auturik bat esate baterako feministena edo dena delakoa, eta beste batzuetan kontrara, ez? Esatea, aizu, modiozko kantu bat idazten badu emakume batek ez du zertan izan gizon bati buruzkoa. Bira, adibide bat badago hortan, adibidez Joaquin Sabinarekin kontrakoa egin zen, kako txartean ondo egin zen, entre todas las mujeres atea zuten emakume ezberdinak bere Joaquin Sabinaren bertsioak abesten, eta hor letra berdin mantentzen zuten emakume bati abesten, eta bikain, bai. Azken, ere bai notatzen dalako bertsioak direla, eta, bezakit, ez eta hausnartu honen inguruan, eta interesgarria da. Eskerrak honean jende interesgarria ekartzen dugun. Esaldi komplexuak sortzen dituzu letretan, pertsonalki esan behar dizut, batzuetan iztegira joan behar izan dudala esan nahiaren bila, zer egin diogu, hemen ez gea denak hain ezakit, intelektualak edo literarioak edo nola hasten dituzuzu abesti hauek melodia batekin, esaldi batekin, ideia batekin, argazki batekin, zer da pizten zaituen lehenengo hori? Bitxia da, baina normalean musikatik hasten naiz. Ez dut honekin esan nahi, azkenean gero musikak gidatzen duenik kanta bat, baina normalean behar ditut ezakit, 4-5 akorde eta horren gainean ezakit, tarareatzen hastea esate baterako melodia bat, hau da, hotzarekin egingo dudana edo horren antzeko zerbait. Eta hor gainean, gutxi gara bera, erdi improvisatzen juten naiz letra, ez? Ez naiz fijatu, ea ala den, baina baliteke adibidez letren hasierak ez izatea inkomplikatuak, ez? Eta zeren
hasiera batean da zerbait oso menpe dagoena musikarekiko, eta gero ateratzen den gaiaren arabera, edo momentuaren arabera, normalan ez da aurretik finkatzen dudan zerbait, baina, bueno, esate baterako aurreko batean sareak aipatu ditugu, eta nola ez, azken aldian ezin da elkarrizketa bat pasa Instagram hitza esan gabe. Ez dut nik esan. Ez nintzen naiz, baina ligazteak hauek aipatuko dute une oro TikTok, bueno, gurean hause, zigonuen kantu bat, ez dago diskoan, ez dago inon, eta hor bai, nahi nuela nahi sartu kate motzean egotearen kontzeptua, ez? Lotuta egotearen kontzeptua. Baina, bueno, normalean ez dut izaten aurretia zola ideia oso finko bat, eta musikatik hasten naiz, improvisatzen hasten naiz, baina, bueno, improvisatze hori hasiera bat da, ez? Gero ja hasten da, ez dakit, lan gogorrago hori. Eta bueno, esan behar dizut, agian disko honetan zehazki ez, baina ni neu hiztegiaren friki bat naiz, eta nahi ez du esan nahi, hitz guztiak aurretiaz ezagutzen nituenik, ez? Batzutan, ez dakit, hasten zara tentzuan eta emaitza estetikoan enkajatuko duen zerbaiten bila, ez? Zeren niretzat hizkuntza ez da bakarrik mezua, ere bai, ze soinu ematen dioten hitzek musikari, hau da, hitz bat izan daiteke oso egokia zentzuaren aldetik, hau da, kontatzen duzunaren aldetik, baina agian estetikoki nola gelditzen den, edo nola oskatzen duzun eta gustatzen. Orduan, agian horren ordez beste bat bilatzen duzu, eta ez dakit, bitxia da, zeren badoken elkarrizketa egin dit Iskander Fernandezek, eta ez nuen espero galdera hau, baina galdetzen zian, ez alduzu uste, bueno, eta berari antzadenez asko gustatu zaio diskoa, ez da nahi nahi ez kritika txar bat, baina zaten zian ez duzu uste agian entzulearen eta musikaren arteko ari hori moztu daitekeela alako gauza komplexuak kontatuta, eta hitzaiak erabilita, eta bar, hasieran ezekin zehazki zer erantzun, baina gero jarri nintzen pentsatzen, ez? Nire musika ere ez du mundu guztiak entzuten, ez besarkatzen, eta ez da nire kezka, ez? Hau da, egin dezatela beste batzuek pop erreza, niri pop erreza asko gustatzen zait batzuetan, baina ez dut nik erantzukizun hori hartuko, ez? Beste modu batean idazten dut, eta gustatzen zait jolasta hizkuntzarekin, gustatzen zaidan bezala, agian ez da hain esperimentala diskoa, baina, bueno, esperimentu batzuk egitea musikarekin, agian pop komertzialerako ausartak izango zirenak, naiz eta benetako esperimentaziorako txorakeri batzuk diren, ez? Berdin hizkuntzarekin. Baina beti egin dezakegu, nik egin dudana, musikari bat jarraitzen badut, eta bere letrak ulertzen ez baditut, hiztegira joan, eta hausnartu. Edo, internete... Eta gero nagoela behar ikundatzeko, ez? Gustatzen zaizkigu ez dakit batzutan errusiera zari diren abeslariak. Hori da. Eta haien itzulpena bilatzea agian ezinezkoa da, eta, bueno, bai. Bueno, zure itzulpena baino abesti bakoitzaren esanahia lortu dugu Mondo Sonoron, badago elkarrizketa bat non abesti bakoitzaren zentzua edo aipatzen den, eta bueno, gazteleraz hobeto defendatzen denarentzako hor bauzka itzulpen horiek. Baina, gai oso interesgarri bat atera duzu, bueno, hemen normalean diskaz bakarrik hitz egiten dugu, baina zu bai badaukazula badokatarian beste podcast bat, eta duela ez asko, Gartxotekin hitz egin zenuten, eta zer eta fonetikaz. Ez hainbeste hitzen esanaiaz, baizik eta hitzaren estetikaz, ez bere ahotsaz. Eta asko gustatu zitzaidan, ze horrekin identifikatu nintzen, da abesti bat abesterakoan bezala. Igual hitzak astu egiten ditut, baina bokalak ez. Eta bai daukala estetika bat, ahoskerak, euskerak badauzka asko, eta beste hizkuntza batu, beste bokal batzu dauzka, eta influentziatzen zaituzte modu batetara. Eta ematen duenez, zu bilatzen duzu fonetika bat hori sortzeko, edo mendi edo paisaia hori sortzeko. Bai, egia esan, elkarrizketa hartan ez dakit zehazki hori aipatu genuen ere, baina niretzat ere deigarria da nola pertsonaren, hau da, gizakiaren ahotsa eta ahots bat aldatu egiten den ere hizkuntzatik hizkuntzara, ez? Diskonetan badauzkagu junko gaztelaniaz, eta nik uste nire ahotsa oso ezberdina dela gaztelaniaz, eta ausartu naiz gaztelaniaz, baina, bueno, nahiko kantu lasaian, baina esate baterako, Gartxotek aipatzen zuen elkarrizketa horretan, berak maite duela asko ingelesa musikarako,
Eta ni alegindu naiz askotan ingelesez, baina bueno, ariketa bezala, ez agian kantu bat sortzeko. Eta ez gustatzen nire ahotsaren soinua ingelesez. Ez dakit, aldiz, gaztelaniaz, segunetaz hitz erabiltzen ditudan, ez badira hitz sobera gogorrak edo, sonoritate aldetik, ondo, baina bestela egia da, hori, azkenan ahotsaren kolorea eta bere soinua bera ere aldatu egiten dela hizkuntzatik hizkuntzara, baina esango nuke hitz egitean ere gertatzen zaigula, ez? Agian etortzen dela atzerriko lagun bat eta lehenengo aldiz entzuten duzu zure laguna ingelesez, frantsesez edo eta esaten duzu, ahots da hori, ze grabea edo ze agudoa, ez? Aldatu egiten zaigu ahotsa hizkuntzarekin. Orduan, niretzat hori beti buruan izan dudan, beti ez dakit, baina askotan pentsatu dut horri buruz, ez? Ahotsaren instrumentua aldatzeaz, hizkuntza aldatze hutsarekin. Vale, gai hau aparkatuta utziko dugu, ze abestien errepasoa egingo dugu, eta junkora iristen geanean hitz egingo dugu junkoz, ze asko daukat esateko, oso fana naiz, baina gerora utziko dut. Bueno, emadan lehenengo abestia izateaz, Zu hartzea da bigarren abestia, eta abesti hontan ez dago bakarrik musika, soinuak ere sartzen dituzu, hasiera euritsua du, euria entzuten da, iaia, eta ni ikusten duan bezala, ni imaginazio asko daukat, eta musika entzuterakoan irudiak etortzen zaizkit burura, eta ematen du arratseko euri bat, baina euri jasaren ondoren eguzkia hortzimugan agertzen denean, eta sentsazio hori ematen dit, beti, entzuten dudan guztietan. Eta asko gustatu zaize sartzen zaitu, azkenean badakigu euria egiten duenean denak imaginatzen dugu euria, gainean euria etxe batean somatzen da, ez da mendian edo. Beraz, zaratik sartu dituzu horrelako zaratak eta jose ona, zaratik gustatzen zait. Ados, ez egia esan zaratena... nahiko argi neukan zarata batzuk sartuko zirela ez nuelako denbora guztian sintetizadorean gainean egon nahi, ez? Eta bazelako beste modu bat giroak sortzeko nahi nahi ez instrumentuak ez diren tresnekin edo dena delakoa. Eta bitxia euri jasa hori, da konfinamendu garaiko euri jasa bat da, ez dakite, eukinituen aste batzuk nahiko aldrebezak eta lorik egin ezin, eta gau batean sekulako zaparra da zuen, hasi zen botatzen, eta hori grabatu nuen, eta gogoan dut, zebilelan dekin, gurekin bizi diren katuetako bat gaztea, hor kuskuseatzen, eta nik uste entzuten dela ere, bera mugitzen radiadorearen gainetiko da kalefakzioaren metalezko zera horren gainetik. Orduan, etzen hain zuzen arratz bat, baina gustatzen zait diozuna. Sartuko nuela, baina gustatzen zitedan ere niretzat pertsonalki ematen dion dramatismoa, zeren egia da hitz egiten ari direla ideia kiskalli edo erretzearen ideiaz, eta badirudi esperantzatxo hori dagoela, baina nire buruan zute dagoeneko ja gertatu da, ez? Zeren euriari badu, ezakit nik irudikatzen dut lurra beltzuta, baina dagoeneko euriarekin nola tempera bat bihurtu balitu zela, ez tempera bat zehazki, zeukuko luke testura hori, ez? Behintzat egurra erretzen denean, gelitzen da beltza, baina gainetik euria egiten badu jada sekulako, ezakit, agian diskoaren atzealdean dagoen beltztasun hori, ez? Eta niretzat zerbait pixka bat dramatikoa zen, zegia da, badirudiela oraindik ez dela gertatu, eta oraindik aurre egin dezaiok ez dula, zute horri,
zure ideie iuko egite horri, baina agian dagoeneko gertatu da, ez? Eta, bueno, txorakeriak, ez dakit. Berandu baina baliteke inoiz Zuhaitza litzin gure lekura heltzea Leku bera oten Kasualitateak errukirik oten Ezagun aldun Ideien sua hartzearen usaina Gogatuko gaitun Gureak iskaltzen saiatzen diren neran Alakiani Nolazten diren ideiak eta zergatik distortzionatzen zaizkin lagun Eta usteltzen elkar ulertu nahirik Alakiani Nolazten diren ideiak eta zergatik Espainiartetik segin Baina ez ditinagunatzen sekula eskuetatik Berandu baina baliteke inoiz Zuhaitza litzin gure lekura heltzea Kasualitateak errukirik oten Abesti hontan ere bai sartzen dit, ez dakit gong bat entzuten da hor. Badaude elementu perkusiboak, esango nuke disko honetan guztiak azkenan sintetizadore bidez egindako soinuak direla. Baina bai, badaude elementu perkusiboak perkusiozko jarraipenak edo egitera iritsi gabe, ez dago bateria bat, ez dago erritmo kutxa bat, baina badaude momentu batzuk, ez? Ez dakit hau imaginatu duan, baina zu trikititxa jotzen zenun? Bai. Bale, eta instrumentu guzti horien artean sartu duzu? Bai, kantu bakar batean, eta dago hainbat sintetizadoren artean, eta esango nuke behin esan da, agian hartuko bazenu ariketa bezala diskoa, eta entzungo bazenu agian topatuko zenukeela, ez? Badakigu trikititxa nahiko agudua dela, nahiko estridentea normalean, behintzat, bueno, ikasleek erabiltzen duten afinazio famatu hori daukan trikititxa batekin egin nuen grabazioa eta bereiziko zenuke, baina dago justu Jaio Aitzin kantuaren bigarren zatia. Eta dago beste 3 sintetizadoren artean eta ia beste sintetizadore bat dirudi. Urrengoan, entzuten duan jarriko dut entzumena fin. Bueno, abesti hau, bai, euriarekin eta hasten dela, baina gero abestia luzatu ala sinteak presentzia gehiago izaten du, eta batean iristen da alako sakonera bat bezala, gauaren barrualdea bezala, eta azalduko zenioke entzulegoari zer den, osea, ikusi zaitugulako zuzenekoetan lurrean edo oinetan daukazun pedal bat, miresgarria da, abesten duzu, gitarra jotzen duzu, eta oinekin pedal organo handi bat bezala. Jendeak imaginatu dezan, pianoak badauzkate 2 edo 3 pedal bekaldean, imaginatu hori, baina ez dakit 8, 10 pedal, ez dakit zen badauzkazun. Kasu honetan, esango nuke 13 pedal direla, hau da, oktaba. Vale, nola izena du aparatu hori, eta nola hasi zinen horrekin experimentatzen, eta hori dena?
Bai, egia esan, diskoa, bueno, sortu nuenean musika eta ez zegoen horrekin egin da. Azkenan nik MIDIa erabiltzen dut, dela azken finean izan daiteke sintetizadore analogiko bat, baina bueno, nire kasuan da Abletonarekin, hau da programa batean dauden soinuekin, eta ordenagailura konektatuta, ez? Eta azkenean MIDIa da, aurrez grabatutako, ez dakit nola esan, artxibo digital bat eta ematen diozunean izaera bat dauka eta izaera horren parametroak aldatu daitezke, baina printzipioz edozein kontroladorerekin jo dezakezu musika hori, ez? Hau da, elkar ulertzeko. Nik piano txikitxo batekin egin nuen etxean grabatu nuenan, eta gero zalantza izan zen, hau da, bueno, erronka izan zen zuzenekoetara hori nola eraman, ez? Eta aukera batzen grabatutakoa botatzea, playari eman da, nola baita esan, beste aukera batzen taldekideak bilatzea, eta beste batzen eneritz horiak bakarka jarra izan, baina benetan zuzenean jotzen, libre neuzkan gorputz atalak erabiltzea hori jotzeko, ez? Azkenean eskuetan gitarra daramat, orduan oinak nituen libre. Eta bueno, horri ikerketatxo bat hasi zen, baina egia da, agian, jendeari esango nioke, eliza batera sartzen den urrengoan, organoen beheko aldea begiratzeko, askok izaten dituzko pedal pila bat, eta desente izaten dira, eta ja frikiak baldin mazarete oso frikiak, zakit nola den euskaraz, baina bada pieza klasiko bat, ez dakiz zer, of the Bumblebee, hau da... zera, eta da oso, ni oso txarran ez tarareatzen, orduan ez dut tarareatuko, baina oso zaila da interpretatzeko, ez? Ni ez naiz saiatu ezingo nuke, baina bilatzen baduzue, bideoak bilatzeko zera gotako batean, YouTubeen edo dena delakoa, hori pedalekin jota, badira organistak gai direnak pieza hori jotzeko oinek. Zu esatezu, euskaraz, el vuelo de la abejorro lako zerbait, erlearen hegaldia horrela izango litzateke. Hori da, dela, horiko oinekin. Eta bueno, hau nire ikerketan zehar hori topatu nuen, eta esan nuen, vale, honen 100% ere ezin dut egin, baina agian 100 bat, bai. Eta orduan, azkenean, soinu horiek erabiltzeko gai den edozein MIDI aparaturekin, hau da, edozein sintetizadorerekin, egin nezakenez, pentsatu nuen pedalak bilatzea, egia da izan zitekeela beste mota bateko pedala, baina nik nahi nuen zerbait instrumentu itxura zeukana ere, bai, ez dakite... Sentsazio kitza instrumentua joten nahi nintela, ez soilik botoi solte batzuk. Zenan da piano bat izango balitz bezala, baina oso handia eta oinentzako. Eta hor gutxi gora bera oktaba bat daukat, ez? Hau da, dotik hasi eta dora, amairu pedal inguru direla uste dut. Entzulegoari komentatuko nioke, ze izan zen, ahoz saioan? Egin zenuela horrelako zuzeneko bat? Bueno, ez dakit gehiago grabatu dituzun, baina bai ikusi genuela hor zuzenean zu gitarrarekin abesten, eta hanketan eta horlako atmosfera bat gehitzen abestiari, eta harrigarria egiten zait. Azkenean zu organo jole adibidea jarri duzu, baina organo joleak eskuekin eta hankekin egiten duen erritmoa antzekoa da, baina zu astraitzen zera, eta eskuarekin egiten dituzun jokuak eta oinekin egiten dituzun jokuak ez dute zer ikusirik. Eta haizu miresgarria eta kriston gogoa dauzkat hau zuzenean ikusteko, eneritz furiak zuzenean ikusteko nola izan daitekeen kontzertu oso bat horrela. Agian edozein bakarlari bezain aspergarria da, zeren azkenean, kanturen batean egia da ies egiten dudala nire kaiolatxo horretatik, baina azkenean asko baldintzatzen hau instrumentuak eta ez, orduan ni neu ez naiz sobera mugiten egia da. Aipatu duzu hau, baina berriagoa da esate baterako gazteako bekaldeko atera berri dute, eta gainera oso, ez dakit, unkituta nago pixka bat, oso maita polita izan da. Hartu zuten ikusten giltzurrunetako mina bideoa grabatzen aritu zirenek ze makurtuta zijoa zen lurreko sintetizadoreare ikusi zedin, eta norbaitek ikusi nahi badu hori, ez? Baina, azkenean, hasiera batean niretzat ere zen zerbait nahiko komplikatua teknikoki, baina gero gitarrarekin dagoeneko jotzen dudana iai akonpainamendu bat da, eta sintetizadorearekin egiten dudana ere akonpainamendu bat da. Orduan,
erresa denik ez dut esango, baina ni baino abilagoa den edozein musikarik 10 bider erresago egingo luke. Orduan, ez da inkomplikatua ere, ez dakit nola esan. Oso ondo, 3. abestira pasako gara, beltzaile, hau, sentitzen du, baina iztegian ere bai bilatu behar izan nuen, Herrero. Eta... Herrero zen? Bai. Bale. Ni beste zentzu batean erabili nuen, baina... Esan mesedez. Ez dakit zein izango zen itzulpen zehatza, baina litzateke norbait gaizkilea bezala, ez dakit. Hain zuzen, onartu behar dizut, hau izan zela hitz horietako bat pixka bat bilatua edo. Ez dakit Googleek igual, ez uste euskarazko hiztegian bilatu nuela, eta... Bagian eukiko du beste zentzua ere, eta harrituko. Bueno, hala ere, esan. Hain zuzen, zu justu ez duzu aipatu hitzaren esan nahi aldetik, baizik itzulpenaren aldetik, hala ere itzulpenak webgunean baditut nire webgunean. Ez ditut irakurri. Kabe nadetxe. Hau usteet irakurri egin nuela, barruan ditugun adibidez gogoeta egiteko jokua. Ez dakit hori nik interpretatu nuen, edo zu itzulita zen nuen? Hori zer barkatu? Abestiaren sanaia edo... Da pixka bat, erresa esplikatuta izango zen autoestima aldarrikatzeari buruzko kantu bat, ez? Nolabait esan lehen aipatu dudan inertzia horretara behartuta gaude, eta orduan, bai, denek esaten jasotzen ditugu mezu asko, ez, maitatu behar duzu zure burua, eta zoriontsu izan, a pesar de toda la mierda, eta ezakitzer, ez? Baina, gero ere egia da, behin inertzia horretan sartuta, eta inbesteko kanpo presioarekin oso zaigula batzuetan gure buruarekin lasai egotea, ez? Edo esatea, hau ez zait gustatzen, baina horrek ez du esan nahi, ez dakit nola esan, gizaki despreziable bat naizenik, ez? Eta da pixka bat, jolas bat proposatzen dut, behintzat musikalki, eta horregatik pixka bat ditu bideojoko, pixka bat retro bateko soinuak edo, iaia, hau da, esango nuke zentzu horretan kantu eroena dela, autu horrengatik, ez? Ia alaiena ere bai, edo baduzka momentu batzuk nahiko alaiak. Eta mezua bera ere, ez? Azkenean da, zu agian ez zara konturatzen, baina zure barnean badaude balio duten gauzak, eta izu, agian horri begiratu behar diozu, ez? Eta, ez dakit, pixka bat ondokoa edo zuk zure burua ulertzea larrikatzen duen kantu bat da, ez? Deno ditugu akatsak, baina izu, goratu. Abesti hontan ere bai geroz eta gehiago, sartzen dituzu instrumentu gehiago edo kapa gehiago, tipula baten antzera geroz eta kapa gehiago aurkitzen dizkiogu instrumentu aldetik eta bar, eta kasu hontan sinteak ez dira oso ilunak, de hecho argitsuak dira, iaia txoriak bailiran imaginatu ditzazkegu, eguzkitan edo dantzan dauden txoriak, eta beltzaile izena izanik abesti honek baduzka argi txispazoak bezala. Lehen esan dituzun sinteak edo bideojoku zaratatxo horiek. Nola sortu zenuen hau? Zergaitik? Ezakit, oso ezberdin ikusten dualako edo somatzen dualako abesti hau. Eta kritikatu. Esaten badezu, maitatu behar dugula gure gorputza edo gure burua, eta egiaia ematen du ilun aspektu batetik komentatzen duzula, behartuta gaudelako edo esaten digutelako hori behin eta berriro, baina abestia argitsu somatzen dut, batez ere momentu batzutan oso argitsua ikusten dudalako. Nik uste dut, niretzat izan zela nahiko zaila erabakitzea kantu horrela ustea, ez? Zeren nagian, beste kantuekin konparatuz hori, ez? Nahiko argia da, ere ez ditu hainbeste sintetizadore luze, sintetizadore kolpe luzeak non eramaten zaituzten abestian zehar. Gehiago da melodia bat, baina oso ritmikoa, ez? Ez dauka ezer perkusiotik, baina dira nota kolpeak nahiko hori, lehen esan dudana, ez? Arkade edo bideojoku tankerakoak.
azkenan erabaki nuen ustea utzi behar zelako horrela zalantza askorekin, baina gero zentzua ikusten diot, ez? Horregatik, azkenan mezu horrengatik bai beltzaile sentitzen zarazu, da gaizkile bat bazina bezala, eta ezer merezi ez bazenu bezala, baina hori ez da egia, ez? Eta goazen horri buelta ematera. Bide batez, gero ea hori nire buruari aplikatzen diodan gehiagotan, baina bueno, ez dakit, gertatzen dira horrelakoak, ez? Kontatzen duzula gauza bat, eta gero, norberak praktikan jartzea hori beste kontu bat da, ez? Eskerra daiztoko begiekin sozara barnera ezer merezi ez duen beltzaia bezala eskuaz kapita oratu dizut ez dut gehiago hitzik jada lasai egon lastan saietxen arteko gela horretan bada ikusi ez duzun zerba Saietxen arteko gelan dagoen hori bihotza da. Bai. Eta uste duzu gutxi maitatzen dugula edo... Ez dakit. Barkatu. Ez dakit zehazki, baina esango nuke hori, batez ere, diskoan aipatzen ditudan tematika horiekin oso lotuta, ez? Azkenean, exigentzia ikaragarriak ditugula bizitzan, izan egunerokoan, izan gero, kasu honetan sortzaile bezala, ze emaitza lortu behar duzun, edo mila kontu, ez? Eta orduan, ez da nahi eta nahi ez, egongo da jendea bere buru asko maite duena, eta beste batzuk, beren buru asko matxakatzen dutenak, denetarik egongo da, baina egia da nik uste taila jartzen digutela. Zeren exigentziak jartzen dizkigutenak gizaki gisa ikaragarriak dira, ez? Izan martzara langile fina, baina ere izan martzara senide, guraso, aizpa, neba berdintzait zukuna, baina ere izan barzara soziala, baina ez gehiegi, ez zaitez pasa, izan barduzu bikotekide bat, baina oso modu karratuan, lortu zazu etxe bat, baina gero ez dakit, ez? Azkenean hor gurutzatzen gaituzte hainbeste kontuk, ere guztiekin betetzen nahiko zaila da, ez? Esango nuke beti zerbait errenka gelditzen dela, eta normala da, azkenean denerako astirik ez dugulako izaten, eta bar. Eta hor, zurrunbilo horretan ikuste dut oso erresa dela, agian momentu ahul batean dagoen pertsona batek pentsatzea guzti hori bere errua dela, ez? Era bat ados nago, gaina duela gutxi entzun nuen podcast batean, oso podcast talean naizelako, duela gutxi entzuten nuen esplikazio bat honen inguruan, eta asko gustatu zitzaidana, zala, gizartean oso gutxi dire hainbeste autoestima dutenak horrelako gauzei aurre egiteko, baina normalean jendearen gehiengoak oso indartsu sentitzen balin bazera, zara bizitza erreixa izan duzulako. Egunero eukiko bazenu kritika bat, hau ezazu horrela egin edo gaizki egiten duzu horrela, oso zaila da norbait bere aldeko amodio hori oso altu izatea, ezinezkoa izateke. Hau ere bai feminismoarekin elkartu genezake, zeren emakumezkoak askoz kritikatuagoak dira gizonezkoak baino, naiz eta denak dauzkagun gure zailtasunak bizitza hontan, baina egia da, ni pertsonalki, nire aldeko amodioa oso handia garin badaukat, da bizitzan zailtasuna askorik ez ditu dalako izan. Egunero norbait izango banu horratzean tabarra ematen, norbait edo gizarte oso bat, zingo nintzateke horrela izan. Bai, gero norberak ere, batzuetan gu gara gure lagunik gaiztoenak, ez dakit, batzuetan gu jartzen dizkiogu gure buruari exigentzia horiek, inork eskatu gabe, eta gero ere, bizi gara garai batean, non zorionez, osasun mentalari buruz gehiago hitz egiten den, eta agian horregatik ere entzuten ditugu gauza gehiago, baina nik uste dut oso garai, ez dakit, txarrean bizi garela esateko gelditu unetxo batez eta begiratu zertan ari garen eta zergatik eta ea benetan hori nahi duzun, ez? Eta horrekin ez dut esan nahi
utzi zure lana hartu kantzontzio bat eta joan bahametara bizitzera. Esan nahi dut, bueno, nire egunerokoan errepikatzen dudan txikikeria pila bat daude, agian ez didatenak inolako ekarpenik egiten eta besterik gabe dira exigentzia externo bat, baina iaia mamu bat balitu ez dela, ez dela inor etortzen zaizula esatera egin zazu, hau. Pixka bat, bueno, guzti horri buruzko hausnarketa bat da. Oso interesgarria, gustatu zait. Hasieran jaso nuen ideia hori edo aurriritzi hori, baina gehiago gustatu zait zure hausnarketa edo gustatu zait. Laugarren abestia, hondartza bat estolderietan, omen ere bai entzuten dira soinuak, ez? Memoritak esate diote. Agian zuko beto dakizuniko baino, Egia da, azken hilabetean gertatu zait hori, diskoa grabatzen bukatu eta hilabete desente entzun nuen, eta nigan arraroa da, ze batzutan ezin dut nire burua entzun. Disko batera, eta gero, eukin nuen ala ere gogoa entzuteko noizean behin, eta hori ere arraroa da, orduan diskoa gustatu zaidan seinale. Baina egia da, azken hilabete honetan ez dudala inbeste entzun, ze gehiago egon naiz zuzenekoak prestatzen eta nola ez den zehazki berdina, ez dakit zehazki zer zegoen, baina bueno, egia da kantu askotan daudela. Bai, kantu honetan errota baten zarata dago, errotarria dena. Hori da. Neon pentsatzen, zarata bat zegoen eta ez nuen identifikatzen. Gauza da, hondartza bat estolderietan oso bisuala dala, eta batzuetan ez dakit zer entzun dudan benetan, edo zer imaginatu dudan entzun dudala. Eta ez dakit abesti hau gainean 2019 hortan Marruman abestu zenuen. Eta hau ere buruz diot. Baliteke, bai. Ez nintzat harrituko, bai. Bai. Bueno, zertaz aritzen da abesti hau? Bueno, gauza ezberdina ditu, ez oso, nik uste dela ziurrenik diskoko kanta simpleena edo iaia inozenteena musikalki, baina gero pixka bat zirikatzailea da, eta bueno, nik uste interpretatu daitekela modu ezberdinetan, ez? Baina niretzat bazen kantatuko balu bezala, ez dakit, fantasiara jota iaia hildako batek, ez? Eta esan ez bezala bai dena galduta ere, bueno, gauzek aurrera jarraitzen dute, eta itxustasunean ere egon daiteke zerbait ederra, ez? Estolda batean hondartza bat, baina da gehiago, bueno, ez dakit, denboraren joanari ez egiteko zera bat, eta ez dakit, zirikatzeko modu bat, nolabait, bizitza sartu dugu, bueno, kutsatxo batean, denborari dagokionez, eta egin ditzakegun gauzei dagokionez, eta batez ere, bueno, gure bizitza daukan hauskortasunari dagokionez, ez dakizu noiz gerta dakizuken zerbait, edo noiz hilko zaren, edo dena delakoan, eta, bueno, askotan aztu egiten dugun hori, Udaberri gaudela utada honetan, zintzurra elur duti argia gure preso, kantuan ari da hilen arima marauna, guretzat ez dago ez gerorik ez bero, korputza purtzonan sarguri goxerik, garuna isurtzen duen grinan zurik, lepaztaietan biltzen zaigun uraz, lanean derrota eotuz biharamunak, ondarzkor loku apurtetatik, ondartza bat estolerietan, manifesto aktibo azken pieza, ezine batzizko puzlea da bizitza, ondarzkor loku apurtetatik, ondartza bat estolerietan, ondarzkor loku apurtetatik, ondartza bat estolerietan, ondarzkor loku apurtetatik, ondartza bat estolerietan, ondarzkor loku apurtetatik, ondartza bat estolerietan. Dagoeneko hilik ere bagaude, baina jarraitzen dugu zirikatzen. Ez dakit, hori orain ateratzen zaidan interpretazio bat, ez dakit agian beste une batean, beste modu batean azalduko nukeen. Duela urte esente banuen esaldi bat, ez dakit non entzun nuena gaztelera zan,
baina itzulita bizitza gaixotasun terminal bat da, definizioz. Bai. Egia esan, nire aitak erabiltzen du asko esaldi hori, eta hori ez du zehazki horrela esaten, baina beti esaten du bizitza dela gaixotasunik grabeena, nola baita esan, ez? Azkenean akatuko zaitu, bai ala bai, baina bai, ala da. Bueno, entzulegoari berriro gomendatuko nioke saio hau kaskoekin entzuteko, zeren horrela entzungo dira bestian entzuten diren ahots guztiak. Ahots, zenbat ahots, edo zenbat esfera grabatu dituzu abesti hontan? Ez dakit zehazki, baina esango nuke orokorrean diskoan zehar ahots bakar bat dagoela nagusia, gero asko jota bi koru, eta egia da kantu honetan badaudela olako ulu moduko batzuk, gehiago melodia bat kantatuz, baina iaia desafinatzearen ertzean ez badago desafinatuta hori, ja ez dakit ziurtzatzen. Baina, bueno, zentzu pixkat fantasmagoriko hori eman nahian, baina oso zentzu fantasmagorikoa oso zentzu ia ikuspegi mexikar horretatik, ez? Non eriotza ere baden umorea eta bizitzaren parte eta guzti hori. Eta esango nuke hori badagoela pixka bat ere ez kopiatuta, baina, bueno, inspiratuta ere La Fam talde, bueno, iparraldekoak dira taldekide batzuk, baina, bueno, Parisen daukate goitza, eta beraiek, bueno, egia da zakit ze musika mota egiten duten, surfetik badauka zerbait, batzuetan pixka bat chanson, edo ere bai kabaretetik, eta, bueno, ez dakit, mejunge bat egiten dute, baina batez ere ezagutu nituenan, esango nuke izan zela Psychotropical Berlin diskoarekin, edo lako zerbait, eta asko, esango nuke referentzia asko daudela, mamuen munduari zentzu humoristikoania, baina, eta eriotzari eta, bueno, nik horrela interpretatzen dut, koru horiek, eta ezakita, eta zera horiek, bueno, besterik gabe. Niri diskak formatu ezberdinetan entzutea gustatzen zait, batzuetan ordenagailuan, beste batzuetan egongelan, eta beste batzuetan kaskoekin egoten naiz, beste gauza batzuk egin bitartean, ez? Argazki batzuk editatzen, edo abestiaren erdialde hontan eukinun susto bat kaskoekin entzun nuenean bakarrik entzuten dana, altu neukan, eta batean entzuten da errota soinu hori, leheno esan duzuna, eta batean iaz atzerantz begira jarri nintzen, zer da, kaskoak kenduta, ostras, musika da. Gainean, ematen zuen, ezaki norbait persianaren atzean, kriston, susto hartu nun. Eta claro, zarata gutxi sartzen dituzu, zarata natural gutxi, baina sartzen dituzunean sorpresa bat da. Eta bueno, ja ondartza bat estolderietan abesti hontan nolatan sartu zenuen errota baten, eta nondik atera ez duen errota baten zarata. Zeratik. Bueno, errota batetik, hola, besterik gabe zuzeak zeren, besterik gabe errotarri baten zarata da. Baina, egia esango nuke, zehazki erabiltzen dudala errota hitza, ez? Errota hitza erabiltzen dut zehazki. Ni letretarako txarra nahi. Nire arazoa da, batzuetan letra baten erdialdean, hau da, kantatu gabe ez dakitze montre esaten dudan. Orduan. Hasiera behar dezula erdira iristeko. Bueno, bai, baina ez dakit errota egiten zehazki, baina bai aipatzen dudala nolabait bi aramunak, baina bueno, izan liteke edozein gaitz edo zein ondoez zehatzeko edo errotarritik pasatuko dugula eta ez digula eragingo, ez? Dagoeneko hilda gaude orduan ze bi aramun, eta ze gaitz, eta ze min, eta ze zera, ez? Eta bueno, azkenean agian ageriko egia zen soinu hori bera erabiltzea, ez? Hau da, oso literala. Baina, bueno, zu artean kontraesan erabiltzen dudan bezala, kasu honetan zen zerbait superliterala, ez? Errota edo behintzat errotan zerbait xehatzearen ideia erabiltzen dudanez, errota beraren zarata, ez? Izan zitekela beste zerbait, baina ala suertatu zen, eta ez nuen izan imaginaziorik agian arago joteko, baina bai zerbait... Bueno, argi eta garbi, ez? Batzuetan ez diogu buelta gehiagorik eman behar, eta horregatik errotaren kontu hori. Pasa egin zaigu, bueno, pixka gainetik esan duzu, baina ondartza bat estoldedietan ez dakit elkarrizketa batean irakurri edo entzun izun, baina bai daukala oso irudi bisual bat,
denboraren pasatze hori azkenean identifikatzen dugulako ondar erloju batekin, eta ondar erloju horrek galtzen duen ondarra estolderietatik jungo balitz bezala, iruditegi bat sortzen dira, pertsonalki sartzen dite. Eta ez dakit hau nik imaginatu duan, edo benetan irakurri dizuan, o seguraski bai. Balitz. Nik neuk ere pixka bat horrela ikusten dut, ez? Gero, esaten dizuen, gero joaten nahi gabe kantuak berri interpretatzen, eta agian okerragoa saltzen ditut ere, bai? Baina bai, ados nago horrekin, nik ere horrela ikusten dut, ez? Azkenean, badoa denbora, eta bueno, juntliteke zaborretara, eta kasu honetan doa estolderia batera, ez? Azkenean zuri edo elkarrizketa bat irakurtzen dut, gero denbora pasatzen da, eta uste dut ni imaginatutako gauza bat dela, eta baina berez buruan sartu zaidan irudi bat dalako, ez nik sortu dalako, orduan zure elkarrizketa baten entzungo nun, segur. Bueno, ez dakit, laugarren abestian ondoren bosgarrena, Jaio aitzin, estolderiatatik irira. Bueno, zertaz dijoa abesti hau, Jaio aitzin. Niretan nahiko kantu tristea da, ez? Azkenean, nolabait azaltzen dira personifikatuta edo inertzia horiek, baina dagoeneko, gristasun batetik ez hor zaude, bizitzara jende zinguratuta, baina ez dakitu nor bizi den pareko lehioan ere, eta egunak igarotzen dira, ez diozu jartzen amaierarik horri. Eta, ez dakit, agian azken urteetan sobera ikusi dut egoera hori, ez dakit inguruko pertsonengan edo dena delako, agian nigan ere momenturen batean. Jaio aitzin inork amestu alzuen eraikinek estalita zerua, leiotik harago soilik auzoen munduari begira, igaroko zituela egunak, odi fluoreszente bat aterpe duen artean bitartean. Espainietatik ea bitartean, biriketatik ea. Jaio aitzin inork amestu alzuen Eta bigarren zatia izan denean, niretzat badu lotura pixka bat low taldearen DJ abestiarekin, eta da azkenean bilatzen duzula erantzun bat, ez? Gero bigarren zati horretan esaten dut, ez dut jainkorik nahi, ez dut batuan sinitzen artean ere ez, ez dit ematen bilatzen dudan epifania hori, eta azkenan aurrera egitea besterik ez duzu, eta albaldin baduzu inguruko ez inguratzea, eta horregatik gertuagoa ator eta gainerako guztia berdin zait, ez goazen aurre egitera honi. Eta egia da bigarren zati horrek argitasun puntu bat daukala, baina amore ematea, baina ia zentzu positiboan, ez? Esaten duzu, azkenean ondoratu naiz, beti nabilelako bila, zerbaiten bila ez dena existitzen edo existituko dena, oso denbora laburrean, ere ez dakit, saltzen digutu zoriontsu izan behar garela, baina zoriontasuna ere nahiko gauza garezia izan daiteke, zeren oso gauza efimeroa da, ez? Eta etengabe bilatzen baduzu zoriontasun perfektu hori, ostras, kondenatuta zaude, ez? Gertuago hator ez dio jainkorik nahi, ez hemen eta ez orain, batuan sinestarik ez diat. Ez dakit
justifikatzen diren edo esplikazio bat ematen zaien gaurko gaitzei edo horrelako zerbait? Ez dakit justifikazioa den, baina uste dut trampa jartzen diogula gure buruari, ez? Eta saiatzen garela bilatzen zerbait ikaragarria, ez? Ez dakit, droga bat balitz bezala. Eta bueno, bai, ondo dago euforia zentzea, eta zakiter, baina etengabe ezin zera horren atzetik egon, gaixoten zarelako eta kitio, ez? Eta ez duekelako efektu berdina izango. Ezin zera beti pozik bizi. Melodia aldetik edo abesti aldetik, bai, esan duzun bezala, hasiera gogaikarria edo tristea dauka. Gero ematen du haserre sentimendu batetara pasatzen zerala. Bueno, niri horrela iristen zait. Gero abestia moztu egiten da eta elektronika sartzearekin abestia argitu egiten da bukaera aldean berriro pixkat tristetzen den arte. Zeru estalien irudia iristen zain niri, beltza, oso iluna, oso... Ez du zergatik euria egin behar, baina bai oso plomizoa bezala, oso pixutxua. Bai, eta sentitzen dut hori, hasieran norbait triste egongo balitu bezala, gero haserretzen den tristetzen duen horrekin, baina gero azkenean, eta somatzen du irtega hori, tuneletik ateratzea bezala, baina gero berriro pixu guzti horrek azkenean zu irabazten zaituela, edo... Zakit, irudi horiek sortzen daizkit niri. Gustatzen zaiz, bueno, azkenean gainera beti izaten dute, gustatzen zaidala bakoitzak interpretatzea bere moduan. Zentzu batean bai, niretzat ez da nahi eta nahi ez bukatzen berriz iluntasunean, baina egia da, azkenean esaten duzun bezala, hau da, ez duzu etengabe bilatu behar zoriontasun hori, hau da, ohartzen zarenean horretaz, noski ez zarela helduko nirvana batera. Ez dakit nola esan, helduko zara oreka batera asko jota, ez? Orduan, zen da argitzen, baina ez da bihurtuko bat batean teletabietako platoko eguzti. Ez, hau da, bueno, batutan euria ingo du, eta bestetan hotza, eta beste batutan beroa, eta beste batutan erdipurdi, ez? Aste hauetan bizitzen ari garena eguraldiari begiratzen badiogu. Bueno, Jaio Aitzin ondoren historia, 6. abestia, ahotsa heldutu egiten zaizu abesti hontan. Helduagoa daukazu. Gauza da, askoz ere grabeagoa dela, eta agian normalan ez naiz ausartzen hain erregistro grabea erabiltzen, baina egin nuen kantu hau lehenengo dago idatzita, ziurrenik izango da kantu bakarra ez dagoena idatzita gitarrarekin. Eta dago idatzita akordezko piano batekin, bueno, zuki ikusi dezakezu dago justu hemen, gure soinetik. Justo hori galdetu behar nizun, Elizetako organo bat zen, edo ikusten dut organo. Kontua da, dituela, hau da, tekla arruntez gain dauzka botoitxo batzuk, eta botoi horiek markatzen dute, ia izango litzateke sintetizadorearen ideiatik gertu dagoen zerbait, baina horretara iritsi gabe orduan, dagoeneko da berak automatikoki akorde bat egingo balu bezala, eta bueno, kasu honetan, hau da, jendeak irudikatzeko da jamont bat bezala, baina txikitxoa, eta ditu, hau da, tekla arruntez gain, ondoan beste tekla txikiago batzuk, hau da, botoitxo batzuk, borobilak, eta horiek egiten dituzte akordeak osatu nolabait izan, ez? Eta akordetxo horiekin egindako kantu bat da, eta egia da daukala soinu ezakituzka bat granulatuago hori, esango nuke iaia benetakoagoa, ez? Gertuago benetako instrumentu batetik midi bat, baina naiz eta gaur egun bere izen oso zaila den, ez? Batez ere grabazio batean. Eta ez dakit, egia da letra beste behin iluna dela, baina eskatzen zidan gainera beste pixu bat ematea letra eta melodia horri, ez? Hau da, hausnarketa agian, esaten dutuna, agian hausnarketa helduago bat egitea, edo, eta ezakit horretara iristen den. Ez dakit analogikoagoa, baina bai, lehen esan duan bezala, Elizatako organo baten itxura hartzen dio dela, baina hori, esan dezun bezala, igual granulatu horrek ematen dizkio imperfekzio batzuk, heldutasunean ere bai, guri
simurrak eta ateatzen zaizkigun bezala, musikari ere bai agertzen zaizkio alako imperfekzioak, eta baina bai lehenengo sentsazioa abesti hau entzun da, dala helduagoa izango baliz bezala. Erantzun bakoitzaren mamian ezkutuz abesten zenari eranso diozu argi bolada bat deusaztu da bakea historia une bat eraginkorra den drogaren bat desafiozko kontrafaktualak inoiz jaso etzen zerbait abesti askorekin pasatzen zai, baina zure letra askorekin zure letra askok buruz nakarte interpretatu nahi izatekotan ezin ditut ikasi intelektualegia zeran iretzako hago esaldi bat apuntatuta daukana zeren entzuten duan bakoitzean erakartzen hauen esaldi bat da historia bat, historia une eraginkorra den drogaren bat desafiozko kontrafaktualak inoiz jaso ezen zerbait. A ver, nondik ateratzen dituzu hitz hauek, nola plasmatu dezakezu ideia bat alako hitzetan, eskapatzen zaidan gauza bat da, orduan esan nola iritsi zinen esaldi horretara, horrelako esaldietara. Egia esan, beti gertatzen zait gauza bat, eta da batzuetan letrarik sakonenaren atzean dagoela gauzarik txotxolo eta xelebrena. Piano hori konposatu nuenean zegoela, apalategi baten aurrean eta apalategi horretan dago lur entziklopedia nire gurasoen etxean. Orduan, entziklopediaren ideiatik historiarako saltoa etzen oso zaila, eta gero egia da, azkenean historia nolabait izan pertsonala edo izan gizartearena edo dena delakoa, beti kontatzen dela benetan gertatu den zerbait bezala, ezagutu nahi ez duzun hori nik batez topatu ginen dihain horikan ega zegoen bakardadan rotza mahai gainean deitu jarret esaldi motzak baina, gero azkenan nor kontatzen duen arabera edo bertsioa asko aldatzen da, eta ere iruditzen zait batzuetan batez ere historia pertsonalari dagokionean nahastu egiten ditugula oroitzapenak ametsekin, nahiekin, beldurrekin, berdin zait. Eta askotan galdetzen diogula gure buruari beste modu batera izan balitz zer, eta hor erortzen gara hain zuzen kantan aipatzen ditudan kontrafaktual hoien trampa horretan, Eta, azkenan dramatismoa emateko beste modu bat da, gertatu etzenari buruz hitz egitea, edo gertatu zena ze simplea izan zen hausnartzea, agian zuretzat, dakit zure bizitzako momentu bat oso garrantzitsua izan daiteke, baina ez dauka inolako, apaingarririk, da zerbait oso pila, niretzat da zerbait gertatzen dena, esate baterako bi pertsonaren artean, baina etxe batean non hotza eta ezetasuna dagon eta lekua ez den bereziki atsegina egoteko eta elkarrizketan elkarrizketa bera ere ez da oso eraginkorra edo jarraitua edo bizkat atasko horretan, eta ez dakit horrelako kontuei buruzko, ez da horri buruz agian zehazki, baina holako hausnarketak daude hor barruan, ez dakit. Hor, irudi hori jarriko zanioke besti hori? Bi pertsona etxe batean... Nik uste dut jarriko nioken irudia dela ni akordezko piano hori jotzen ez lurren entzikopediaren aurrean, Ze gaina gehiago da atzera begirako bat, Azkenan, kantuaren izenetik bertatik hasita. Ez dakit bi pertsona izan berdinen, baina bai irudikatzen dudala neguko egoera bat, gela bat ez sobera, ez dakit, leio zaharrekin non ez den agian beroa barnean mantentzen, eta ezetasun hori ezakit. Azkenean, fisikoki ongi egon arren desatsegina egiten zaigun
espazio hori, ez? Nola baita esan. Abesti, bueno, edo ezoizko hitz batetik bestera, urrengo abestia sinkropredazioa. Bai, hori monstrua da, bada. Gainean oso deigarria da, letrak irakurri eta zede montre da hau. Bueno, irakurri ditizut, behin baina gehiagotan zer den, baina zuri utziko dizut esplikatzen zer den sinkropredazioa edo irudi hau edo ideia hau. Bai, egia esan, bueno, ez da deus beste mundu bateko esan dut asko erabiden irudi bat dela, ez? Azkenean arrai txikiak jaten du arrai handiak, baina arrai txikiak asko baldin badira, agian aurre egin diozaiokete arrai handi horri edo marrazoari edo dena delakoari, ez? Eta azkenean badela metafora bat, bueno, utopia gisa ere ikusi dezakeguna, baina erabil dezakeguna gizarterako edo gure bizitzako egunerokorako, ez? Azkenean, bueno, kolektiboaren indarra edo irudikatzen duen zera bada, eta nik beti esaten dut, izatez uste dudala, baina agian amestu nuen, zegerora ez dut topatu zehazki hitz hori, topatu nuela Wikipedian, eta, bueno, gustatu zitzaidala zera, eta berez dela kantu bat musikari buruz idatzi nahi nuena, eta ari nintzen bilatzen hitzak edo irudiak itxasoarekin zer ikusi aukizezaketenak, zeren, bueno, niretzat batzen modu bat musika irudikatzeko oso erresa eta oso agerikoa, ez dakit nola zan, ez oso zaila edo bilatua edo ez, eta azkenean hitz monstru horrekin egin nuen topo eta asko gustatzen zait, eta azkenean ideia litzateke arrai txiki guztiak elkartzea arrai handiari edo marrazoari edo aurre egiteko erasotuak izan ez daitezen, ez? Eta ziurrenik, bueno, zentzu horretan lehen esaten genuena, jekin lotuta diskoko agian kanturik positiboena da letra aldetik, eta agian utopikoena, eta niretzat beste irakurketa bat eman da, hain zuzen, jakinda, kantu hori hasi nintzen laidazten musikari buruz, musika izan daiteke nolabait, baita elkarren ondoan egon gabe ere, kontzientziak batzeko edo sinkronizatzeko modu bat, abestian agertzen da alako irudi bat, ez, arrai txikiak elkartzarena, predadorearen kontra, eta bar, baina ni horrela interpretatzen dut, gero ere badira abestian beste zati batzuk, non ematen duen
ez dakit sentimenduetaz ari zaren, edo sentimentu ezaz, edo nola elkartu batzuk sentimentu kontrako batzuei aurre egiteko. Ez dakit nola interpretatu berez, baina bai hitz egiten dezula arraiak ez diren beste gauza batzuetaz, eta ez dakit nola elkartzen dituzun bi kontzeptu horiek. Egia esan, ez dakit, nik uste dut oso orokorrean kenduta azkenean lelo hori errepikatzen dudana nahiko kanta abstraktua dela zentzu horretan, ez? Eta ez daukala agian zentzu oso markatua. Nik egia da nola, musikaz ari nintzenez, iaia zukarra mets bat bezala imaginatzen duen, ez? Batzutan, hola kantu bat zekarrapatzen zaituenean benetan eta eramaten zaitu beste norabait eta ematen du deliratzen ari zarela, ez? Eta zukarra metsak, ez dakit, gero ere agian pixka bat zalean naiz gauza politak izan daitezkeenak agian agian nola esan zikintzen gaztelaniazko hitza erabilikot agian pixka bat turbioak diren lekuetatik azaltzeko, ez? Ematen du sukarra nahi zerbait txarra izan behar dela, ez? Baina batzuetan ezakit nola esan, batzuetan plazenteroa ere izan daiteke galduta egotea azukar horretan, edo drogi egotea bezala, nola esan, edo mozkor. Ni esango banizu udako berotasun hori beste ideia batekin hartu nuela eta imaginatzen duela ohean, ezakit ohean zen abestia, baina bai udako berotasuna, abesti beroa bezala ikusten nuela, eta sentimenduak eta agertzen ziren einean, bai imaginatzen nuen, hemen dago pertsona bat, sentitzen dela zerbaitengatik edo norbaitengatik erakarria, ez duena horrela sentitu nahi, eta orduan sinkropredazio honek egin nahi duena da, ni batu nahi dut beste mugimendu batetara edo sentimendu hauek ez izateko. Eta, kriston pelikula. Bikain, zeren azkenean, niretzat hori da, berri pozgarria zeren egia da, azkenean 11 elkarrizketa egin ditugu diskoari buruz, eta neurri batean behartuta nago nire interpretazioak ematera, baina niri gustatzen zaidan hori da, ez? Azkenean beste zentu bat ematea entzule bakoitzak eta ekartzea zure realitatera edo ez realitatea, zuk zure fikzio hori sortzea, ez? Osea, ez dakit. Bakoitzak entzun dezala eta eman diezaiola nahi duen interpretazioa. Zortzigarren abestia, Sua. Ez dakit, paisai hotz eta elurtua gogoratzen dizkidaten abestiak, Sua du izena, deskolokatuta usten hau abesti hau. Zeren iristen zaizkian melodiak eta ez ditut suarekin identifikatzen, orduan esplikatu iguzu, pixkat. Bai, niretzat esango nuke kantu bat baino gehiago dela agian hitonekin deskribatuko nukena diskoan, baina agian asko jota bi edo, kantu autodestruktibo bat da, finean. Egia da, agian azaltzen dudan bezala diskoa ematen duela dena dela norbaiten buruan gertatzen denari buruz eta ez du zertan horrela izan, baina ez dakit, kantu honetan bai egia dela errepikatzen dela nolabait etengabe bilatzearen zera hori azkenean ezerrez sentitzeraino non badirudien erokeria bat egin behar duzula bizirik sentitzeko, ez? Eta kasu honetan izan daiteke ez dakit, auto batean joatea 300 kilometro orduko abiaduran eta gainera ez dakit uala jarri gabe, ez? Eta bagia da arrisku hori hartzen duzula, eta agian gainera garestiaterako zaizula, baina batean bizirik sentitzen zera, ez? Eta egia da, agian ez dela oso ideia ona edo baina batzuetan ere saiatzen naiz ontasun ez dakit, politikoki zuzena den horretatik ies egiten, eta kasu honetan da, batzuetan autodestruktiboa gera, eta batzuetan hori da modu bakarra bizirik sentitzeko momentu konkretu batean, ez? Eta hori irudikatzen duen kantu bat da, gainera, esango nuke dela, agian kantua musikalki eta post ikutu handiena duen, hau da, errepikatzen da etengabe doinu bat, baina ikaragarrizko zarata sortu arte, Eta bai, ez dakit, autosuntxiketaren irudia etortzen zain niri etengabe kantu horretan.
interesgarria da, zeren ni nuen hasierako ideia horretatik, Pasaia hotz edo elurtu horietatik, akaso ezan suaren abestia, baizik eta sua bilatzearen abestia. Zer mugala bainkorretik unibertso hurbilan mihatzen ari haizadi-adi beste zerbaiten bilan telefono kabinetako txamponak bailiran beti zerbait desio dun baina izpibatan xerka habil argia zinguraturik ilunaren beldur nola ikusi argi. Soinu naturalak ere bai erabiltzen dituzu? Ez dakit zer den, baina ematen du poligono bat dela, edo lantoki bat, edo zer da? Hori ez da nik grabatua, hau xelebra iruditzen zait, eta egin batean ez zait gustatzen kontatzea pixka bat lotxa ematen didalako esatea nik grabatu ez dudan gauza bat erabili dudala, eta orain ulertuko duzu zergatik, baina bueno, era berean iruditzen zait, esatekotan esan behar dudala zintzoa izateko ez, eta da, hor zara eta bat sartzeko autua egin nuenean, esango nuke konfinatuta gaundela edo behintzat iparraldean bai, eta nahi nuen giza hizketaren murmurioa edo dena alakoa sartu, baina egia da hori ezin nintzela atera, ezakit, jende asko zegoen leku atera, grabatzera atera, ez zegoen egoera hori ezen existitzen. Eta zein nintzen bilatzen nolabait soinu aktiboetan, egile eskubiderik gabe izaten dira soinu bankuak eta hasiera batean sartuko nuen bat ezakit Londresen, ez? Baina lehen aipatu dudanari lotuta hizkuntzak sonoritatea dauka eta ez da berdina azoka baten zarata Vienan edo Moskun edo Londresen. Eta orduan esan etxekoa sentitzeko ez bada euskaraz gutxienez gaztelaniaren soinua izan behar da. Baina ikaragarrizko sortea izan nuen eta soinu banku horietako batean topatu nuen zer eta ordiziko feriko grabazio bat. Eta ni fabrika batekin edo lantoki batekin parekatu. Ordiziko feria da, ordiziko azoka. Eta ez dakit nor grabatu zuen, zizen bat zeukan, eta ez zeukan egile eskubiderik, eta nik hor sartu nuen, eta hau entzuten badu kasualidadez, eskerrik asko bi batzu bat zor dizut, nahi duzunean grabatuko dizut, ez dakit, nahi duzuna, zerbait hor zarataren bat, baina hori izan zen, eta nolabait ezin nuen ez nik neuk grabatu, eta bazkenean, hori, ordiziko azoka, azaldu zen hori bai izan zela epifania bat, ez dakit nola esan. Erdiak ere bai badauka alako igoera bat, sinteak sartzen dira sako,
batean moztu egiten den artez eta zure ahots bikoitza sartzen den arte. Eta onartu behar dut, ideia bat piztu zitzaidala abesti hau entzuterakoan, eta haizu abeslari batek entzuten bali madu libre dago erabiltzearena. Askotan egiten da ahotsa bitan grabatzearena, biak batera jartzeko. Eta ez tonu ezberdintasunagatik, baizik eta ahots bikoitz hori entzuteagatik. Eta orduan, melodia berdina dauka. Ez duan hain entzun, eta batean piztu zitzaidan ideia zala, ahotsa bitan grabatu melodia berdinarekin, eta batean bata goruntz jun eta beste bat beruntz, eta ni esan, wala, zein tio. ze hori, EH sukarratik eta ja entzuten genuen, ez? Seguraski lehenago ere bai egiten ziren ahotsa bitan grabatzarena, baina batean ahotsa bereiztearen hori, asko gustatu zitzaidan. Oso ona, egia esan, ziurrenik egongo da baten bat, baina teknikoki, batez ere, harmoniaz asko ez dakigun ontzat eta gehiago egiten dugun ontzat belarriz, uste dut teknikoki erronka bat dela. Alare, nik esan behar dut ez nahitela ahots bikoitzen, hau da, berdin kantatzen diren hoien oso zale, garai batean asko egiten zen, baina, zati horretan bai eskatzen zidan, zegia da, garrasikari naizela ia tonu oso agudo batean, zuzenean ez dut berdin egiten, zaila izan zen gainera hautatzea produkzio aldetik nola utzi kantau, eta nik uste iaian nahiko gordin ikutzi genuela, esan genuela ez dugu gehiago ikutuko, zeren horrela utziko dugu eta kitxo, baina normalean zuzenean egiten dudana da zati hori oso suabe jotzen hasi, ia gitarrarekin ia ez, mina hartzeraino, orain sintetizadoreak, eta gainetik egiten dut garrasi ez, orduan bai garrasikari zara eta oso agudo gaina, niretzat zaila da zati hori kantatzeko, dagoeneko zut oso ondo entzuten zarata guzti horren artean nire ahotsa, baina gelditzen da nahiko atzean. Eta hor, xelebrea da ere bai, badagoela nola bait, gauza bat, ikasi nuen agian gehien bat pilei jarbi entzuten, ez? Eta da, erabiltzen dituela falseteak ez direnak nahi estetikoki batzuetan, esan nahi dut, erabiltzen dituela falsete batzuk ez direnak estetikoki nahi ez atseginak, ez? Da gehiago, autu bat gehiago nahiko punkia esango nuke, eta hor dago hori ez. Asko gustatzen zait, eta begira nago hurrengo abestia zein izango den zeren egitan esan baretzut, ez zaitut inoiz entzun gazteleraz abesten, eta pila bat gustatu zait, junko. Berez, letran fijatuz ematen du hiltze abesti bat, edo hiltzen denaren, kontatzen duenaren abesti bat, edo horrelako zerbait, baina niri sehaska kanta bat iruditzen zait. Gainean, junko, badauka bere bisualki ere bai, laku bat imaginatzen duzu, olatu txiki batzuk, eta bar, eta gainean, sehaska kanta asko oso gordinak direla, ez direla zergaitik politak. Eta abesti hau, zeharo sehaska kanta bezala ikusten dut. Egia esan asko gustatzen zait sehaska kantuarena, ze gainean ni ere oso zalean ez, euskal musika, hau da, euskal kantutegian ere baditugu sehaska kantuak pixka makabroak direnak, eta horiek dira berenak, nire ustez. Eta ere gustatzen zait lakuaren ideia, ze, egia da, junko, hau da, ia hemen bidaso aldean, eta orokorrean Euskal Herrian berez, eta bertako landarea nahiko txarra da omen da gainera ekosistementzat, baina beti da nik ikusi dut, eta nik oso etxekotzat daukat, eta hor imaginatzen dut bidasoa oso goian eta oso bare dagoenean, baina bare kalma tensa edo esaten den zentzu horretan, ez? Hau da, gero agian ekaitza dator, edo da ezakit, ez? Eta gustatzen zait ere hiltzearena, azkenean kantu horrek eskatu zidan autua, bada zuk autu gehiago egin gabe izaten uzteari buruzkoa, ez? Hau da, izan daiteke hiltzea, baina ere bai izan daiteke zerbait bukatzea, edo zerbait agian gustuko edo zure autu pertsonala izan ez arren, onartzeari buruz, ez? Onarpen hori, ez? Onarpen hori izan daitekena
baita tristea ere, baina ez duzu zertan triste sentitu edo ez dakit nola esan, ez? Baretasun horretara heltzen zara. Sueña el junco que me quiero dormir en su lecho de muerte para no descubrir cómo caen sus tallos, cómo caen sus tallos. Nunca me adviertes cuando intento escapar, siguiendo mis pasos para dar con el lugar que suena silencio, una atrocidad que suena silencio. Kasualidadez idatzen nuen kantua gaztelaniaz, niretzat pixka bat izan zen hor gatazka bat, itzuli ala ez, itzulita daukat kantua, eta azkenan erabaki nuen gaztelaniaz uztea, sonoridade aldetik iruditzen zaidalako horrela izan behar dela. Ez du esan nahi, ez dudanik inoiz euskaraz kantatuko, baina bueno, diskoan horrela utzi nahi nuela, eta hori bat zen nolabait amore ematea eta esatea, bueno, horrela gertatu da, eta agian gatazka sortzen dit, baina utziko diogu horrela izaten, sortu den bezala. Ez dugu epaituko, edo nola baita esan. Cae la noche en este río gris, diluyendo oscuridad. Me siento bien, no te preocupes más, solo quiero sentir realidad. Cae la noche en este río gris, diluyendo oscuridad. Me siento bien, no te preocupes más, solo quiero sentir realidad. Azken aldian ere kantautore asko daude Euskadin abesti batzuk beste hizkuntza batzutan ere bai aurkezten dituztenak. Hor badago debate bat. Ni sartuko ez naizena, ez naiz abeslaria, así que baina bai ez zu leno aipatu duzuna eta Gartxotekin hitz egin zenuena, artistak edo abeslariak pertsona ezberdinak dirudite beste hizkuntzetan hitz egiten dutenean. Eta kasu hontan ni esango nuke ez zaitu dela sikiera gazteleraz hitz egiten entzun inoiz. Orduan batean abesti bat gazteleraz Ziur baiet. bai, Ba, igual esaldiren bat edo ni bai umorea egiteko eta asko rekurritzen duela gaztelerara, ez? Batez ere gauetan eta kaina artean erdaldunagoa naiz sentitzen dut. Baina zu ez, eta batean abesti hau, eta ez dut gaizkita, esango dizut, hobet ulertzen dudan abestietako bat dela, eta gehien gustatu zaidana, ez dakit inkluso zure espetrotik kanpo dagoen abesti bat dirudielako. Asko gustatzen zait, eta, bueno, auto hortan gazteleraz, euskeraz abestu, eta bar, asko notatzen da fonetikoki eta asko euskalako gaztelerak, eta ematen diolako lasaitasun bat,
onartu behar dut, ahalegin handia egin nuela, hau da, ez daukat arazorik onartzeko gaztelaniaz euskaldun azentua dudala, ez? Baina hain kantu lasaia izanik ez nuen sobera markatu nahi. Eta ahalegin berezia egin behar izan nuela, hori batez ere soinu horiekin, ez? S-ekin, Z-ekin gehiegi ez markatzeko, eta bueno... Erresagoa da R-ak kentzera, eta gero S-ekin eta hobeto moldatzen gehalako. Hala ere, ene. Baina bai, ez eta egia da, gero musikalki ere, kantu honetan, tarteko zubitxoren bat edo, monok egin zuen, ez nik, lehen aipatu dudan irazi taldeko monok, baina egia da hasiera bera kantua egiteko ezberdina zela, niri gogorarazten dituzka bat, ez dakit, La Buena Vidaren kantu batzuk, Tulsarenak agian, oso gauza donostiarra da hori, neurri batean. Eta nik ez du normalean horrela konposatzen, baina gustora sentitu nintzen, eta esan nuen, horrela izan behar bada, horrela izango da. Eta ez zara bakarra ipatzen dena, bere kantu gogokoena dela diskotik, eta lasaitu ematen dit, egia da nik nire, esan nuela egingo dut eta kitxo, baina nire beldurrak nituela, ez? Beti aldarrikatu dudalako ere bai musika zeure hizkuntzan egitearena, behartuta egon gabe, noski, bakoitzak egin dezala nahi duena, baina, azkenan ez badugu euskaldunok euskaraz musika egiten inork ez du egingo, hori ere gogoratzekoa da. Eta gero nire sustraiak, ez? Nire gurasoak euskaldun berriak dira, aitona amonak alde batetik kataluniarrak, besteak andaluzak, hau da, zergatik tematuko naiz euskararekin, ni euskalki gabeko izakia izanik nire gurasoek egin dute ahalegin ikaragarria euskaraz ikasteko, baina la ere beti tamalez edo, agian... kendu beharko genuke hiztegitik hitz hori, ez, baina beti izango dira euskaldun berriak. De hecho, esan dezu euskaldun berria dela, zure aita ezagutu dut bat edo bitan, euskaldun berria da? Aguaneko ez noski, baina kulturalki gelditu dela hitz hori, eta nahiko klasistak izan garela askotan, ez? Batez ere ez dakit, naiz hasiko hemen jendea epaitzen, baina, Gipuzkoako leku batzuetan non badituzten abizen guztiak euskaldunak eta batzuetan, ez dakit, irundarra zarela esaten duzu eta dagoeneko epaia zure gainean daukazu. Orduan esaten dion nire buruari. Horren ondoren, zergatik jarraitu behar dut kartzelatxo horren barnean, ez? Eta, hor kontra esan asko daude, noski. Baina, kantu bat da. Eta ziurrenik ez dira gehiago etorriko da bat edo bi noizbait, baina ez dio ezerri aterik zabaltzen, ez? Eta kantu bat da eta kitu. Hala ere, abesti hontan bai abestia susurlatu egiten duzula, gero bai badauka piano bat, akustikoagoa da, ez dauka sinte askorik. Zenbat instrumentu jotzen dituzu diska hontan? Horrela, kuriositatez. Izatez, hau da, benetan zentzurik, nola esan? Hau da, zentzurik tradizionalean bakarri dago ahotsa, gitarra, pianozko akordea, trikitixa eta sintetizadoreak. Bakarrik. Zaratak. Hau da, 6 instrumentu. Baina, gero egia da, eta hau, bada nire buruari jarri nahi dan erronka bat, eta da agian, naiz eta hori, MIDI, hau da, sintetizadore instrumentuak erabili, agian hautatzea bakarrik 5 disko baterako, honetan mugarik ez nuen jarri, eta agian bat zeuden 50 soinu ezberdin. Ez dakit ezaten, baina asko ziren. Eta gero, nahasketa egiterako orduan horrek ere ziurrenik gehitu zituen gure agendan ordu gehiago, soinu bakoitza tratatu genuelako nolabait, eta guzti hori. Agian urrengoan bakarrik izango dira 5, ez dakit. Hala ere, bira, fijatu naiz gauza bat, eta gauza on bezala aipatu behar nizun, zeren batzuetan beste nahasle batzuk daudenean, musika beste batek nahasten duenean, edo langile bat bakarrik denean, daude ondo egiten dituzten langileak eta beste batzuk gaizki. Baina zure produktu propioa denean,
asko esmeratzen zera gauzak asko fintzen. Eta entzuten zaudenean diska, ez dituzu olako ari solterik aurkitzen. Bueno, baliteke, baina era beran kontrako autua ere badago, ez? Azkenan hor esate baterako esaten nuena, ez? Nik egin nuen nahasketa orokor bat, hau da, ideia orokor bat eukitzeko, eta gero, bueno, hor nahasketan ordu gehien sartu zituena mono izan zen, eta gero nik esaten nion, hemendik jozazu, hemendik ez, hau nahiago dut horrela. Eta zentzu horretan esate baterako, berak agian, hau da, diskoan badaude autu batzuk, nireak direnak, berak agian ez lituzkenak egingo direla, akats batzuk edo ustea, esate baterako, edo, ezakit, gaur egun esate baterako soikoa da, eta gehiago elektronikan eta ahotsa apur bat eta askotan asko, baina, bueno, kasu honetan da apur bat afinatzea, ez? Izan dadin linealagoa. Autotunea dola esaten zu? Bai, azkenan autotunea da, baina ez... Exageratua. Ez azken urtetan ezagutu dugun autotune hori. Oso gauza normala da, inork ez du aipatzen, baina aurten atera diren disko guztietan autotunea dago, disimulatuta ala ez. Hor dago, ez? Eta 70. hamarkadan ere bai, eta 80. bai. Oso tresna eraginkorra da, eta hor dago, eta gero zuzenekoetan agian erabiltzen duzu, edo agian ez, bueno, ez da nire kasuan nik zuzenean ez dut erabiltzen. Eta hor, baditu bere arriskuak, baina besterik gabe. Baina bai agian momenturen batean esan dio dela, bai egia da agian hori tonu erdia gorago egon behar dela, baina niri gustatzen zait tonu erdi hori, ez? Gure eskala okzidentalean existitzen ez dena, edo nahi dut zarata hori gelditu da dinor, nahiz eta zarata intrusibo bat izan, edo esate baterako diskoa grabatzen duenean teleberazen katuetako batek zabaltzen zidala atea, eta ematen ziola kolpea maratillari, eta horrelako zarata batzuk diskoan daude utzi nahi izan ditu dalako, ez? Ez zaizkit iruditzen soberan daudenik, baina agian garbizaleagoa den produktore batek edo teknikari batek edo ingeniero batek pakendu egingo zituen. Baina ez nuen hortara esaten, ez nuen azkenean melodian inguruan esaten, baizik eta akabado finala edo oso kompakturik ikusten duela. Eta entzun ditut diska batzuk, abeslari eta famatuek egin dituztenak, ekipo haundi batekin atzetik, eta gero entzun duanean, eta esate, eta atzetik entzuten, edo bukaera hontan, justu abestia moztu aurretik entzuten den zarata hori, edo ez dira konturatu. Edo zergaiti dagoen hor oso deigarria dalako, edo oso deigarria da musika entzuten jartzen zeranean. Fregatu bitartean entzuten balin badezu, ez konturatuko, baina bai, eta kasu hontan oso gainean egongo bazina bezala somatzen dut, eta gustatu zait. Eta, askotan esan daia. Ez, posten hau asko ze gainera, azkenean, ni orain une honetan soinua ikasten ari naiz eta, kontraesan adirudi ez, baina askotan mundu hauetan hasten zara eta gero ikasten duzu zentzu formalago batean. Eta monoren kasua ere da, berak askoz gehiago dakiniko baino, baina ere, ezakin nola esan, esate baterako formakuntza, ofizialago hori ere zuen orain dela inbeste jaso, eta ez da zientzia zehatz bat, eta gauza asko gertatu daiteke gauza bat oso ondo entzutea leku batean, bestean oso gaizki, edo zuk egitea zerbait, eta fabrikan zerbait gertatzea, batez ere euskarri fisikoarekin, baina gero gainera ez dakit nola esan, heldu gara momentu batera non gauzak batzuetan egiten diren hain ongi, entzuten ditugula agian orain dela 10 urteko diskoak gustoz dagoeneko ezagun ditugulako, baina agian ez lukete filtroa pasako bakarrik soinu eta produkzioari dagokionez, ez? Era bat ados. Eta arriskutsua da, ez? Disko onak entzun ditut, nahiko gaizki grabatuta, baina disko onak izaten jarraitzen dute. Bai, eta bukatzeko panoptikoan sartu aurretik, esplikatuko dugu pixkat panoptikoa zer den eta hori dena, gero agurtu egingo dugu jendea eta bukatzeko utziko dugu panoptikoa bestia jendeak entzun dezan. Panoptikoa, hemen uste dut ere bai, marruma kulturaletan esplikatu zenuela zer zen, baina zure esku, esplikatu mesez. Bai, harritu nau, espero nuena, baina, harritu, ez dakit. Espero nuena baino jende gehiago ezagutzen du hitza, nik
agian orain dela hainbeste ez nuen ezagun, baina izan zen hitza ezagutu eta horren gainean kantua idatzi, hau da horri buruz, ez? Eta azkenean da, arkitekturari dagokionez, esate baterako karteletan erabiltzen den arkitektura mota bat, non zeldak, hau da, presoen zeldak zirkuluan dauden, erdian egoten da patio bat, eta patioaren erdian zaindariaren dorrea. Baina, jakin dakidanez, askotan dorre horrek izaten du kristala kanpotik ispilu itxurakoa den, edo ez duen hautzen barrukoa ikusten. Orduan, azkenean presoak ez dakien, ez zaindaria hor dagoen begirala ez, etengabe zelatatua sentitzen da. Hau, ziurrenik izango zen ere kamerarik gabeko garaian, ze gaur egunare gehiago, baina, Baina gero ere beste efektu bat omen daukat, da azkenean zirkuluan dauden ez zelda horiek presoak ere elkarren zelatari bihurtzen direla, eta, honek balio du metafora gisa, gauza asko azaltzeko, ez gero bakoitzak ematen dio nahi duen interpretazioa. Ni azken kontzertuetan hasi naiz onartzen gauza bat, eta da, izatez kantu hau, izan barzela, modiozko kantu bat, eta badu izatez. Badu izatez, puntu romantiko bat ia, ez? Hemendik ies egitearen kontu hori, ez? Hainbestetan mendetan zehar entzun duguna, ez? Etortzen zait burura gauza bat, lotxa eta guzti ematen dira, baina ez dakit zegatik etorri zait, esango nuke betizu taldearen aztela, eta bazuten kantu bat, eta esaten zuen zutani motxila bat harturik, rollo alde ingo dugu, Eran mezua kantuaren amaieran pixka bat hori da, ez? Aukera hori zabaltzen du. Ze gaztea zean. Baina, ala ere betizu dagoeneko pleistozenoa da, Bai. Ni praktikak horrekin nituen. Ara. Superbat ezagutu nuen, Superbat ere bai. Bai. Ostras, hori bai dala nire garaikoa. Ni panoptikoa gainan uste dut lehenago egina dagoela, baina pandemiarekin oso vinkulazio gertuko, argia dauka, esaten zan bezala, ez, balkoietako polizia, eta eskezan, eskularu bat bezala, abestia dago eginda pandemian ikusi ziren gauza askorekin vinkula daitekeena, edo, ez? Oso argi ikusten nuen. Bai, egia esan nire, ia beldurretako bat zen, nik batez ere, hasi ginenean pentsatzen nola promozionatu disko eta bat, argi utzi nuen alderdietako bat izan zen, nik txantxetan dagoeneko horrela daitzen diot, eta ez nuela izan nahi pandemiak kit. Hau da, pandemiaren istripu bat. Bai. Eta pandemia garaian nik ere idatzi nuen kanturen bat, eta ez daukat arazorik onartzeko, eta bar. Baina nire beldurra zen, hain zuzen, badaudela esango nuke diskoan tematika asko, pandemiari lotuak, baina agian pandemia bera ere izan delako nolabait dagoeneko genituen arazoak asko amplifikatu dituen tresna bat ia. Ia ondorio bat. Gure gizatea ia gaixo zegoen eta orain hiltzen dago. Ze positiboa nire. Beldur hori hor zegoen, baina, zeingo duzu, kantuak endu edo disko hau ezatera eta itxaron 5 urte, beldurra esan dezu, eta besti beldurgarriena da, zu jartzen dituzuna ahotsak hor, ia biko ahots horretan oso agudoa da, ia beldurrezko film baten banda sonora izan litekeena, edo eman diozu estetika beldurgarria besti horri. Bai, ez dakit horretaz konstiente izan naizen, egia da, oso kantu lasaia izan arren, niretzat batzuela toke industrial bat, eta horregatik ere bai ausartu nintzen agian kantu honetan bakarrik erabiltzera efektu bat ahotsan ez eta oso momentu konkretuetan den benetan nabaritzen dena edo, ez? Ez dela besterik gabe reverb bat espazio emateko edo esaten dudan afinazio minimo hori baizik desitxuratzea ahotsa edo dena delakoa, ez? Agian beldurrezkoa baino nik beti ulertu izan dut kantu inkomodo bezala, ez? Deserosoa zentzu batean, eta da, azkenan errepikatzen dira tematika, modu ikuspegi ezberdinetatik diskoan zer, baina da hori, ohartzea hor barruan zaudela, baina agian nahiago duzula hor barruan egon, ez ezagunean murgiltzea baino, ez?
abesti honekin utziko dugu entzulea, bukatu aurretik, non jarraitu dezakeguen Eritz Furiak, non entzun bere diskak eta hori dena? Gaur egun musikari gehienen kasuan bezala ez badira are eta erromantikoagoak, beti bezala ohiko leku gehienetan, webgunea egia da eneritzfuria.com dela eta hor agian esteka guztia daudela, bakoitzak gehiago maite duen, nahiago badu badoken entzun diskoa, edo Bandcampen, edo Spotifyen, edo erosi, edo dena delakoa. Eta ere bai daten gainean adi aritzeko, nik esango nuke hori, webgunea da gure gune neutrala. Horrela ez dizut esaten diskoa entzun dezazun Spotifyen, edo ezakizertzuk hautatuko duzu hortik aurrera zein bide hartuko duzun, eta gainera webgunean itzulpena daude, eta nik badakit jendea batzuetan atsegin izaten dituela, naiz eta, tradutore, inoiz ez da mezua erabat, ezin da islatu erabat hizkuntza batetik bestera, baina hor daude horiek ere. Beharrezkoak, ni hau prestatzeko ere behar izan ditut batzuetan jakiteko zertaz ari ginen. Frantsesezkoak zaizkitori, beti itzuli izan dut ingeles gaztelania eta frantsesera, eta frantsesezkoak ez daude eginda, baina gongo dira aurrera. Oso ondo, tira, badakizue, eneritzfuriak.com, esan duzu? Bai. .com. Oso ondo, badakizue, entzun nahi dezuenak pasa hortekan, hor aurkituko dituzue esteka guztiak beste sare sozial ezberdinetara. Gu jarraituko zaitugu. Eta eskerrik asko egin dezun lan honengatik oso polita izan dalako. Azken hitz batzuk eskatuko dizut entzulegoarentzako, nahi dezun bezala aurkeztu, nahi dezun bezala agurtu saioa, eta ondoren panoptikoa jarriko dugu, beraz, ni hemendikan agur, eta zurea daitza. Aio? Eskertzen dizuet ikaragarri hemen marruman tartetxo eman izana emadani, eta eskerrak zuentza dira, entzuteagatik eta tarte hartzeagatik honetarako. Eta musikarekin ala ere, honena beti entzutea diskoa bera, eta ez bukotatzen ditugun txorakeriak ez da, hortaz, bibaztuek eta zaindu. Zenbakirik gabeko zela espetxe panoptiko izan da guztia gaurkoz.
Gure saio guztiak iVoox plataforman dituzue entzungai. Bertan arpidetuz gero, suskribirse botoia sakatuta, zuzenean jasoko duzue podcast berrien abisua. Eta horrela ez duzue, gure sare sozialetan iragarkia aurkitzeko itxaron beharrik izango. Hala ere Instagram eta Facebookean gaude, baina ez gera oso txapak sareetan eta egiten dugun guztia ondo informaturik egon nahi baduzu, onena Telegramean Marruma Kulturalak bilatzea da. Galdera, iritzi edo iradokizunik bazenute, mesedez idatzi guzue marrumakulturalak@gmail.com elbidera, eta erakutsi zuere hor zaudela. Eta egunak etorri bakarrik zaude, bakarrik naiz, bakarrik dira eta ez da inor begira, baina zer zure begiak salatari badira. Egunak joan eta egunak etorri, bakarrik zaude, bakarrik naiz, bakarrik dira eta ez da inor begira, baina zer zuez salatzeko ni ez banaiz gai. Egunak joan eta egunak etorri.